Europako herrialde askok atzeraldi ekonomikoa jasango dute 2023an datozen hilabeteetan gas hornidura arazoek jarraituz gero. Europar Batasunak finkatutako kontsumaren 15% murrizketa betetzea lortu ezean gertaliteke hori, batez ere negua hotza izatekotan ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeak ohartarazi duenez hornidura ez bada beharrak asetzeko puntura iristen nahasmen ekonomikoak 2024 arte luztatuko dira eta mundu osoan izango dute eragina. Agertoki hori gertatuko ez balitzere, erakundeak betik berraztertu behar izan ditu duela 3 hilabete egindako aurre ikuspenak Ukrainako gerraren eragina eta Txinan COVID-gaitik ezarritako murrizketak tarteko. Hala ekonomia globalaren moteltze horretan hazkundea 3% mugatuta geldituko da 2022an eta 2,2% 2023an. Ukrainako gerraren beste ondorio batzuk kontuan hartuta, ekonomia erakundeak garbiki zuzendu ditu datorren urterako eurogunerako barne produktu gordinaren inguruko estimazioak 0,3an uzteko. Eta hori Alemaniagatik egin du bereziki izan ere 0,7ko atzeraldia espero da. Bertan euroguneko beste pisu astunetan ere murriztu egin dira hazkunde itxaropenak 0,6 Frantzian, 0,4 Italian eta 1,1 Espainian. Arratsaldeon guztioi, Parisek arindu egin nahi du berriztagarrien tramitazioa eta auzoekiko atzerapena murrizte aldera proiektu eolikoak eta fotovoltaikoak moteltzen dituzten tramiteak eta auzibideak laburtzeko lege proiektua egin du Frantziako gobernuak auzoak esatean. Frantziak batez ere Alemaniaren ispiluari begiratzen dio eta Macronek ez du gustoko energia berriztagarrien eta bereziki eolikoen garapenean daukan atzerapena itsasoko lehen 80 haize errotak jarri ditu Frantziak eta 5.700 ditu jada Alemaniak. Berak ostiralean hasiko dute proiektuaren eztabaida senatuan eta ez da samurra izango gobernuarentzat nuklearraren aldeko apustua indartu nahi dute, haren eskuinera duten alderdiek eta proiektu berriztagarri handiek ingurumenari egiten dioten kalteekin kezkatuta daude haren ezkerrera daudenek. Proiektu berriztagarri asko auzitegietan trabatzen dira herritarrek eta tokiko agintariek jarritako salaketen ondorioz, baina arlo horretan oso aktibo dago ingurumen jasangarriaren aldeko federazioa ere. Hala auzitegietako bidea laburtu nahi du legegaiak gaur egun 1.380 parke eoliko eta 8.000 haize errota daude Frantzian eta Frantziako argindarraren 8% hornitzen dute. Halako egoera ekonomiko eta sozialen aurrean alderdien arteko itunek garrantzia hartzen duten, bada adostasun zabaluriek oposizioarekin nola artikulatu, galdetu diogu Itxaso Atutxa Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaiburu Batzarreko presidenteari. Lehenengo sarritan aiztuten dugun beste gauza bat egiten egunero, eta da alderdi politikoen arteko harremana landu, sendotu eta indartu daiten bide horretan danok geure partetik aputxu bat ipinez da. Sarritan hitz egiten dugu honetaz, baina nik uste dut gero ez da horren beste agertzen behar bada komunikabideetan, baina alderdiek beharrezkoa dugu gure artean hitz egitea. Eta hitz egitea ez da legebiltzarrera goazenean, edo komunikabideetan gagozanean norberak beren abotaz, legebiltzarrean ere ikusi genuen lehen gogunean, sarritan bide bakarrekoa izaten da, ez da, edo zentzu bakarrekoa izaten da diskurtsoa. Elkarrizketak egon behar dira, kafe bat hartzen galditu behar dugu, horri bat hartu eta 3-4 gaigaz eztabaidatzeko denbora eta beta hartu. Azken hilabete eta erdian iragarritako lekua aldatzeetatik 12 gauzatu berri dira etxeratek astelehen honetan jakitera eman duenez. Urrats berri honekin jada etxeraten zerrendatik 134 dira Euskal Herrian dauden presoak martutenez Zabaia eta Basauriko kartzeletan edota beren etxeetan espetxealdi arindua betetzen. Urruntze politika amaitzeko alare falta da oraindik, izan ere guztira 46 dira Euskal Herritik kanpoko kartzeletan dauden presoak. Ordea larunbatean urtebete
beteko da espetxe eskumena Eusko Jaurlaritzaren esku geratu zenetik, egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kartzelen ardura berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailaren esku dago hain zuzen ere, eta Beatriz Artolazabal sailburua arduratu da lehen balantzea egiteaz. Adierazi du legealdi bat baino gehiago beharko dela Euskal espetxe eredua ezartzeko, baina gehitu du dagoeneko urratsak egin dituztela besteak beste erdia askatasuneko erregimenak sustatzeko. Halere, presoek pauso gehiago eskatu dizkiete erakunde publikoei. Sailburuak aipamen bat egin die euskal presoei ere adierazi du gradu progresioak aplikatzean ez dutela zentzurik salbuespenek Jaurlaritzak graduz aldatutako 457 presoetatik 25 etarekin lotuta kartzelatutakoak dira. Ez dute zentzurik salbuespenek, ez dago tratamendu kolektiborik. Presoek ez dute inolako onura edo kalterik jasoko euskal espetxeetan. Etakoa izan ala ez. Eta gradu aurrerapen guztiak, tratamendu batzordearen banakako txosten profesionaletan eta preso bakoitzarekin egunez egun lan egiten duten pertsona teknikoetan oinarrituta onartzen dira. Etakoa izan ala ez. Bestaldetik, frankismoak gauzaturiko azken exekuzioen 57. urte urrenean, Jon Paredes eta Angel Otaegik egin moduan esperantzaren bandera altxatzeko dei egin du sortuk. Iraiak 27 erreferentziazko eguna da ezker abertzalearen baitan, oroimen kolektiboan hiltzatuta gelditu den eguna alegia. Bada Txiki Otaegiren exekuzioaz 57 urte pasata, herriaren egoerak argi ilunekin askoz hobera egin duela nabarmendu du Aimar Altuna sortuko kidea. Aldiz ez du aldaketarik ikusi nazio eraikuntzan ala, gazteriaren garrantzia aldarrikatu du sortuk gudari egun honetan eta ezinbestekotzat jotu etorkizuneko belaunaldiek iturri beretik edaten jarraitzea proiektu independentista indartzen jarraitzeko. Esango nuke garrantzi handiaz, nolabait egun hau gure oroimen kolektiboan hiltzatuta gelditu den egun bada, eta berezeki nazio askapen mugimenduarentzat bada, erreferentziazko egun bat, azken finean, denbora asko igaro da, esan bezun betzula 1975 hartatik, 57 urte luze, eta gaur esan detzakegu, bai Txiki, bai Otaegi, eta belaunaldi hori esker, gure herriaren egoera bere argilunekin askoz ere hobea dela. Luis Iriondo hilda Gernikako bonbardaketen azken lekukoetako bat, hainbat lan idatzi zituen eta memoriari loturiko ekintzetan aktibotki jardun zuen 100 urte bete eta 3 aste eskasera hilda 14 urteko gazte bat zen bera. Luis Iriondo Gernikako bonbardaketa bertatik bertara bizitza okitu zitzaionean, aterpe batean hartu ahal izan zuen babes, 1937ko, apiriaren 26 hartan eta bomba jasaren ostean bizitakoak idatziz jaso zituen gero, bestak beste, Eltziko de Gernika memoria lanean, gertakari haien azken lekuetako bat izan da eta 100 urte bete eta aste gutxira zendu da. Herriko kultur bizimoduari loturiko gizonare izan da Iriondo, mende erdi pasa egin baitzuen kultur etxeko pintura eta marrazketako arduradun lanetan eta idazketaren alorrean ipuinak, antzerkia, Amatxu Zarzuela eta Francisco Eskuderoren Gernika operaren zako gidoia osatu zituen. Halaber, bakearen aldeko ekintzaile modura ere izan da ezaguna Iriondo. Ala kultur arlora salto, Afrikar Zineman Euskal Jaialdiaren 2. edizioa Arabako hiriburuan izango da eta urriaren 3tik 8 arte eskainiko dira zenbait proiekzio. Bertan Afrikan barneratzeko eta istorio pertsonalak ezagutzeko aukera ematen du ekimen honek, Dama Diakitek ekimeneko kideak zuzen ere aurten aurkeztu den kartelari buruz hausnarketa egin du. El cartel pues me gustó, o sea, significa cosas que nos recuerda a la inmigración, ¿no? Como la gente sale y a la busca de una vida mejor.
Lerroburuekin bukatzeko berriz agortu dira aurtengo bertsolari txapelketa nagusiko finalerako sarrerak. Txapelketa berez Getxon eta Arrasaten abiatu da asteburuan eta badirudin azken lehiaketara arteko norgehiagokek arrakasta handia izango dutela ere. Iruñan izango da final handia eta Ander Perez Nafarroako bertsozale elkarteko kidaritu da gaur gurean aurtengo edizioaz. Proiektuak berezkoa duen hildo horren baitan hartu dugu erabakia. Kontuan hartuta ere, kasu honetan azpiegiturak berak ere asko baldintzatzen duela, ez baita erraza hainbeste jende bilduko duen areto estali bat topatzea Euskal Herrian. Iruñan bat ziren baldintzak, Nafarroarena martxan zen, eta horren baitan hartu duen erabakia, eta zentzu hortan badu bere garrantzia Iruñera joatiak ere bai. Aste arteko lerroburuak horrela ekonomia arloko gaiei erreparatuko diegu orain izan ere langatazketan, bilera eguna zen atzoko Euskal Herriko metalgintza Nafarrako eta Bizkaiko lan hitzarmenak negoziatzeko bilerak egin dira bart, eta Iruñeko eta Bizkaiko juntadizoek doinu oso ezberdina izan dute. Nafarroan patronalak astebeteko epea eskatu du Komisiones Obrerasen eta UGTren eskaintzak aztertzeko, eta bi sindikatu horiek gehiengoa dutenez baliteke akordioa gertu egotea. Bizkaian berriz enpresarien elkarteak ez du aldatu bere azken eskaintza eta ez dago negoziatzeko tarterik litekena da sindikatuek borroka dinamikaren bat aktibatzea. Aiera Durreta kazetariak erreparatu dio Bizkaiko egoerari. Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 12. bilerara FEBEN patronalak ez duela proposamen berririk eraman adierazi dute elak eta labek. Modu oso arduragabe batean, gaur beste aukera bat galdu du benetan mai gainean edukiak jartzeko. Esan zer ez da gertatu ez da egon noberaderik, ez? Tamalez, eta hor ikusi dugu, ondorioztatu dugu, patronala bere posizioetan jarraitzen dugu. Aurreko batzarrean aurkeztutako proposamena eraman du patronalak, KPIa bermatzen ez duenak eta lan baldintzetan hobekuntzarik ez duenak sindikatuen arabera. Atzerapasuak daudela, hau da orain arte berreskuratutako eskubideak nahi du okertzea, malgutasunean eta bajetan. Eta gero horretaz aparte soldata igoeretan mantentzen da bere azken proposamenean, eta hor soldata igoerak oso eskasak dira, eta gainera ez daukate inolako loturik KPIarekin. Eta ez da bermatzen langileen erosalmena hitzarmenaren indarraldian. Negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela salatu dute elak eta labek, eta horregatik langileak aktibatzeko garaia dela nabarmendu dute. Orain sindikatu hori, tokatzen zaigu, pausu berriak emotea eta greba eszenario batera joatea. Sektorea aktibatzeko beharra dago berriro, eta horretan aukera guztiak daude zabalik urriaren 13an baino lehen. Urriaren 13an berriro bilduko dira sindikatuak eta patronala. Hala ere, sindikatuak oraindik batu ez diren arren, aditzera eman dute grebak heltzear daudela Bizkaiko metalean. Ikusi beharko dugu, urriak 13 azte batu geratzen dira. Nik uste aurretik artikulatu beharko genukeela erantzun bat eta kronograma bat berriro. Eta Nafarroan bada besterik Volkswagen lantegiaren etorkizuna lehentasun politikoa bilakatu da azken asteotan izan ere hemendik 4 urteetara lanpostuak gal daitezken beldurra azalerazi da auto elektrikoaren fabrikazioak ekarriko dituen aldaketen ondorio. Iruñan da Sandra Urra lankidea gobernu eta parlamentuari begira azken albisten berri emateko. Nafar politika 2023ko aurrekontuak negoziatzen hasteko unea heldu dela adierazi du Elma Saizek, bihar elkartu nahi du oposizioko bi taldeekin, baina atzo Navarra Sumako Espartza bozeramailak argi eta garbi utzi zuen ez dela bilera horretara gerturatuko baldin eta gobernuak Euskal Herria Bildurekin apurtzen ez badu. Horretaz gain, Volkswageneko kontuak ere garrantzitsuak izaten ari dira bai parlamentuan zein gobernuan. Gaur eguerdian elkartu behar dira Volkswageneko enpresa batzordea eta Nafar gobernua, hain zuzen ere informazioa eskatu dutelako Nafar gobernuaren eta Volkswagenen arteko proiektu horien inguruan. Esate baterako, Landabeneko poligonoan eraiki behar duten tren horren inguruan. Horretaz aparte, Txibite lehendakaria ere bai eta talde parlamentarioek Volkswagenekin lan egiteko prestutasuna erakutsi dute. Maria Txibite lehendakaria Nafarroako Volkswageneko presidente berriarekin bildu da lehen aldiz.
Ospatutako bilera horretan foru gobernuak lantegiarekin eta langileekin duen konpromiso bera, Volkswagenek ere komunitatearekin izan dezala eskatu zion Nafarroako lehendakariak zuzendariari. Izan ere, lantegiaren ingurunea osasuntsua izan dadin, exekutiboak aurrera eramaten ari dituen inbertsio eta neurri ezberdinak ekarri zituen gogora Txibite lehendakariak. Esate baterako, Landaben poligonoan merkantziak garraiatzeko trenbide berria egiteko proiektua edo autoelektrikoen salmentarako bultzada. Norabide beretik ere Nafarroako parlamentuak Volkswagen lantokiari babesa emateko adierazpen instituzional bat onartu du astelehen honetan. Joan den ostegunean ganberaren osoko bilkuran akordiorik lortu ez ostean. Hoy se ha aprobado esa declaración maldita, ¿verdad? Respecto a Volkswagen, nos la ha presentado Navarra Suma, nos ha presentado la misma declaración que nosotros le introdujimos en enmienda el jueves pasado. Bueno, pues parece que de alguna manera reculan y han dejado de ser el perro del hortelano en esta situación. PSN eta Podemos alduguko bozeramaileek Navarra Sumaren interes partidista agerian geratu dela azpimarratu dute. Hoy se ve muy a las claras ¿cuál es la realidad de Navarra Suma con respecto al tema de Volkswagen? Utilización política, embarrar el futuro de la planta. Respecto a Navarra Suma, yo creo que ha quedado en evidencia que sus angustias electorales pues han hecho que pasen a ser ellos la noticia, ¿verdad?, en vez de la propia situación de la Volkswagen. Navarra Sumak aldiz bere burua defendatzen saiatu da. Desde luego, lo que nosotros no vamos a tolerar es que se cree empleo en Martorell a costa del empleo de Landaben. Dena den onartutako adierazpenaren bitartez Nafarroako parlamentua Volkswageneko enpresa batzordearekin eta zuzendaritzarekin lan egiteko prestutasuna erakutsi du. Horrez gain, Arabara begira Gasteizko Kiron Salud Ospitaleko enpresa batzordeak helako 3 ordezkariko osatuan 3 greba egun deitu ditu hilaren 27 gaurko, 28 eta 29rako zuzendaritza hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzera behartzeko. Negoziazioak apirilean hasi ziren langile guztientzat KPIaren bermea lortzeko helburuarekin. Beraz, entzun dezagun jarraian gatazka honez hizketan Maider López dela sindikatuko kidea. Langileok KPIa bermatu nahi dute hitzarmenean eta enpresak naiz eta asko irabazi ez du nahi KPIa bermatu langileentzat. Beraz, Kiron borrokan jarraituko dugu eta KPIa bermatuko dugu. Eta Grebeztarabako egoitza pribatuetako langileak grebara itzuliko dira bihar, ELA eta LAB sindikatuek beste greba egun bat deitu dute hitzarmenaren negoziazioen blokeoari aurre egiteko. Bihar lan ustez gain manifestazioa egingo dute goizeko 11etan Albertia Campus egoitzatik abiatuta. Nerea Garziak azalduko dizkigu gatazkaren nondik norakoak. Aurrera jarraituko dugu oraingoz, izan ere gaiz aldatuta, iragan astean 17 hilabeteren ostean publiko egin zen Esako urtegia handitzeko planaren aurrean, bide, ubide eta portu betako ingeniarien elkargoak egindako irizpena. Zenbait alderdik gardentasun falta salatu dute eta Euskal Herria Bilduk Javier Remirez lehendakari ordeak agerraldia egin dezan eskatu du. Esako urtegiari buruzko txostenaren berri zergaitik eman ez den azaldezan. Sandra Urra. Nafar politikan 2023ko aurrekontuak negoziatzen hasteko unea heldu dela adierazi du Elmasaizek bihar elkartu nahi du oposizioko bi taldeekin, baina atzo Navarra Sumako espartza bozeramaileak argi eta garbi utzi zuen ez dela bilera horretara gerturatuko baldin eta gobernuak Euskal Herria Bildurekin apurtzen ez badu. Horretaz gain, Volkswageneko kontuak ere garrantzitsuak izaten ari dira bai parlamentuan zein gobernuan. Gaur eguerdian elkartu behar dira Volkswageneko enpresa batzordea eta Nafar gobernua, hain zuzen ere informazioa eskatu dutelako Nafar gobernuaren eta Volkswagenen arteko proiektu horien inguruan. Esate baterako Landabeneko poligonoan eraiki behar dute tren horren inguruan. Eta Esako urtegiaren handitzeari dagokionez Euskal Herria Bilduk Javier Remirez lehendakari ordeari eskatu dio agerraldi bat. Izan ere galdetzen dio ea zergatik orain arte ez zuten publiko egin Esaren urtegiaren inguruko txosten hori. Izquierda ezkerra Euskal Herria Bildurekin batera gardentasun falta hau salatu dute eta segurtasun neurriak eskasak direla ere azpimarratu dute.
Joan den astean jakin zen bide, ubide eta portuetako ingenarien elkargoak esako urtegi handitzeko obren segurtasunari buruz egindako irizpenaren edukia publiko egin dela. Irizpen hori bere momentuan trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak agindu zion. Kontua da 17 hilabetera egin dela publiko txosten hori. 2021ko apirilean publiko egin zen plana, baina iraganestera arte ez da jakin zein zen edukia. Alegia zer nolako proposamenak egin ziren bide, ubide eta portuetako ingeniarien elkargotik. Ildo horretan zenbait erreakzio izan dira. EH Bildu Jamir Remirez lehendakariordeak agerraldia egitea eskatu du, esa urtegiari buruzko txostenaren berri zergatik eman ez den azaldezan. Jakin nahi dugu, zergatik ez du ezer esan, eta bakarrik publiko egin denean beste bideetatik, kasu honetan izan da, talde parlamentariok Madrilen lortutako informazioari esker, eta elkarteek gardentasun legeak irekitzen den bidetik ere lortu izanak, publikoa izatea lortu den bidea. Soberanistek bestalde jakin nahi dute irizpen horren edukiaren inguruan Nafarroko gobernuak egiten duen balorazioa. Ez dakigu aztertu den, baina aztertu ondoren zein den gobernuaren balorazioa eta esako urtegia handitzeko obren ondorioz segurtasun arazorik ez dagoela uste duen ala ez. EH Bilduk bere aldetik bat egin du esako urtegiaren hazkundaren aurkako elkartek egindako balioespen batzuekin. Testu inguru honetan Marisa de Simon Ezkerrako parlamentariak ere adierazi du ezusteko tamalgarri izan dela txosten horrek jasotzen duena. Una sorpresa muy desagradable, pero no solamente por el contenido del informe, que es algo que veníamos previendo, de lo cual veníamos avisando. Gaineratu du txosten honek argia ikusi duela 17 hilabetera eta hedabideen bidez. Hori ala gardentasun falta salatu du. Que conocemos este dictamen 17 meses después de su emisión y por los medios de comunicación, porque nos parece una falta de transparencia importante. Ezkerra ere proiektu honen aurka agertu da eta esan du segurtasunean utzitako dirutzak ere ez duela segurtasuna bermatzen. Eta asteotan ikusi bezala hezkuntza legearen aurreproiektuak erreakzio errenkada eragin du, baita haserrea eta eztabaida piztu ere ikusitzagun jarraian politikarien artean azken egunotan jaso direnak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea 40 urtean orrotako bigarrena izango da, baina hezkuntza sistema osoa arautuko duen lehena. Zentro itunduak ere hartuko ditu barne lehen aldiz, hori bai Jaurlaritzak argi utzi du Euskal Hezkuntza sistemaren protagonista Euskal Eskola publikoa izango dela. Guretzat eta eraldaketa prozesu honetan ikastetxeen ahalduntzea, ikastetxeen autonomia ezinbesteko figura bada. Hori bai aurreproiektuak erreakzio sorta eragin du, izan ere zirriborroa zerezana ematen ari da, bada egitaren ustez zirriborroa bere bidea egiten da bel. Tarako dira, ez horremeste eztabaida sortzeko, baina bai norberak bere ekarpenak mahai gainean jarri dagia zen. Elkarrekin Podemos hiru alderdiak bestelako iritzia du, zirriborroak ez duela legebiltzarrak adostakoa errespetatzen baitio. Eta nori dagokio hezkuntza ituna betetzea? Gobernuari. Eta gobernuak hartu dituen pauso guztiak horren inguruan orain artekoak izan dira itun horretatik separatze arenak. Aurre proiektua utzik dago alaber PP Ciudadanos talde parlamentarioen iritziz. Está prácticamente vacío de normativa. Es casi todo él dedicado a marcar objetivos, a marcar intenciones. Bestalde, EH Bilduk zuzenketa asko aurkeztuko dizkiola iragarri du eta nahitaez hezkuntza komunitatearen parte hartzea sustatu behar dela iruditzen zaio gainera. Gure ustez, lege honek bokazio eratzailea izan behar duela. Beraz, Euskal Hezkuntza sistema propio baten eraikuntzarako tresna izan behar duela eta zentzu estrategikoa daukala. Edonola ere eztabaidak jarraitzen du eta urrien 14 arteko epea dute ekarpenak egiteko. Modu berean, sindikatuek eta hezkuntza elkarteek euren iritzia plazaratu dute azken egunotan ikusi. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektuak eztabaida eta haserrea piztu du berriz adostako itunean jasotakoen bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen. Bada Esteilaz, Lab, Ela, Ikastolen elkartea eta Euskalgintzaren kontseilua besteak beste zirriborren aurka kokatu dira. Legearen lehen zirriborroa jasotakoa
atzera pausoa iruditzen zaigu. Lege honek ezer gutxi esaten duela. Egungo hezkuntza sistema betikotzeko asmoa duela. Eskola publikoak izan behar duela hezkuntza sistemaren ardatz. Erreakzio sorta eragin du aurreproiektuak eta hainbat eragilek eta sindikatuk zirriborraren funtsa salatu ezazik, iragarri dute ere ekarpenak aurkeztuko dizkiotela. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio. Badela momentua dituen gabezi horiei buelta emateko. Tartean ikastuen elkarteak salatu duenez, titulartasunaren dikotomia publiko-pribatua berreskuratzen da eta horrez gain euskal hezkuntza publikoan sartzeko ikastetxeek bete berrituzten baldintzak eta prozedurak ez dira agertzen. Gure ustez nahi eta behar dugun hezkuntza ereduaren inguruan adostasun sozial berri bat eraiki behar dugu. Jaurlaritzak publikoa erdigunean jarriko duela errepikatu du behin baino gehiagotan. Hala ere hezkuntza pribatizatu nahi duela agerikoa dela, hitzetik hortzera adierazi dute hainbat euskal eragileek. Horrela Estelasen arabera hezkuntza sisteman arazorik larriena da dualtasuna berreskuratzen eta blindatzen duela. Dualtasun hori eta segregazioen iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du. Hezkuntza itunaren gabeziak hautzak harrotu ditu. Hala Labek uste du eragiten jarraitu beharra dagoela, euskal eskola publikoa eta komunitarioa helburu hartuta. Hezkuntza eskumenak osorik eskatzeko eta barnebiltzeko. Eragile askoren ustez zirriborroak hutsuneak ditu, bada ela sindikatuak proposatu du eskaerak bideratzeko eta adostasunak lortzeko lan baldintzei buruzko maila osatzea. Sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. Badan sindikatu eta eragilek urriaren 14 arteko epea dute ekerpenak egiteko, ezer gutzirako balioko duenak esandakoaren arabera. Apirilean egindako alegazioak ez baitira aintzat hartu zirriborroan ohartarazi baitute. Eta albistegiarekin bukatzeko kulturan aipatu gulerrobuetan ere Afrikar Zinemen Euskal Jaialdiaren 2. edizioa Arabako hiriburuan izango da urriaren 3-tik 8 adixetasunei. Afrikaldia jaialdiak 2. edizioa antolatu du eta Gasteizen 12 bat emanaldi eskainiko ditu. Afrikan barneratzeko aukera izango dugu. Aurten hausnarketa sakona egitea nahi dute, eta hasieratik hausnarketa egitera deitu dute edizio honetako kartelarekin. El cartel pues me gustó, o sea, significa cosas que nos recuerda a la inmigración, ¿no? Como la gente sale y a la busca de una vida mejor. Atal ofizialak fikziozko 6 film luze eta 6 dokumental proiektatuko ditu. Azpimarratzekoa da ekoizpen lanetan 20 herrialde baino gehiago sartuta daudela. Filmen artean estatu mailan estreinatuko dituzten 3 lan daude. Gainerako filmak Euskadin lehen aldiz eskainiko dira. Afrikaldia realiza una importante contribución en nuestra ciudad al erigirse en un espacio de encuentro entre la cultura vasca y las africanas, que favorece la cohesión social. Florida Zinema Aretoa eta Montermoso jauregia izango dira jaialdiko agertokiak. Lehenengoan filmak proiektatuko dira eta bigarrenean berriz sektore profesionalentzako topagunea izango da eta bertan estatuko gonbidatuak bilduko dira. Gainera, aurten jardunaldi akademikoak egingo dira, Afrikako kultura EHUko ikasleen gana gerturatzeko asmoz eta Arabako kampusean 4 film eskainiko dira. Bada astearteko kontuak horrela direra, iritsiara albistegiaren bukaerara, gaurkoan errobetan azaldu legez itxaso atutxa Bizkaiburu Batzarreko presidentea izan da gurean, eguerdiko magazinean, gonbiatu nagusi gisa eta haren elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondizan eta bihar arte. Eta gure legez eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu gurekin Itxaso Atutxa, EAJaren Bizkaiburu Batzarreko presidentea, eguerdion ongi etorri. Eskerrik asko. Igandean ospatu zenuten EAJaren alderdi eguna, pandemiaren osteko lehena, zer moduz joan zen?
Ba, ikaragarri ondo. Gaina, uste oso gogotzu joan ginala danoken gozan alde batetik horrek normaltasuna erakusten ebalako, eta beste alde batetik gogoa geunkalako. Gu Euskadi Buru Batzarrekoak aurreko urte bietan ere, gauza sumia izan bazan ere, zertzu egin gendun, baina hainbat jentek ezin izan eban. Eta izan zen, unkigarria, alaia bebai, betiko alaitasun hori somatu gendun barriro bertan zelaian forondan, eta, bueno, barriro ere bezarkatzeko momentua badakit, hori betentu zein behar dela, baina bezarkada asko onzira. Bertan aipatutako ideia nagusietako bat izan zen berriro ere alderdien arteko itunen garrantzi hori azpimarratzea, ez? Baina nola artikulatzen da adostasun zabal hori oposizioko alderdiekin? Lehenengo, sarritan aiztuten dugun beste gauza bat egiten egunero, eta da alderdi politikoen arteko harremana, landu, sendotu eta indartu daiten bideo horretan danok geure partetik aputxu bat ipinez da. Sarritan hitz egiten dugu honetaz, baina nik uste dut gero ez da horren beste agertzen behar bada komunikabideetan, baina alderdiek beharrezkoa dugu gure artean hitz egitea. Eta hitz egitea ez da legebiltzarrera goazenean, edo komunikabideetan gagozanean norberak beren abota, legebiltzarrean ere ikusen genuen lehen gogunean, sarritan bide bakarrekoa izaten da, edo zentzu bakarrekoa izaten da diskurtsoa. Elkarrizketak egon behar dira, kafe bat hartzen galditu behar dugu, horri bat hartu eta 3-4 gaigaz eztabaidatzeko denbora eta beta hartu, guzti hori egin behar da. Eta nik uste dut momentu ona dela hori egiteko, eta batez be, hemen behar bada, sarritan Madrildik datorren zarata hori, nik sarritan aipatzen dodan hori, edo horren eraginez guk ez dugu horren beste egiten. Baina uste dut, egindanean, onurak oso grafikoak izan dirala, bere garaian, EH Bildugaz lortutako esate baterako, udalaut legearen inguruko adostasuna, eta gero legearen onarpena, nik uste dut hortik betorri zala. Eta hori indartu egin behar dugu. Orain gauza garrantzitsuak daukaguz mai gainean, eta lege garrantzitsuak, eta behar bada bestatzuk lege espadira ere indarrean jarri beharko diran beste neurri batzuk. Eta nik ez dut ikusten momentu txarra danik horretarako, badak eta hauteskundeak dago zala. Baina emeko alderdiek uste dut erakutsi dugula, gehienak edo danok esango dut, gai garala hauteskunde aurretik ere, hauteskunde garaia ainur daukagunean ere, politika egiteko. Alderdien partetik prestutasuna ikusten duzu orduan? Bai, egia da batzutan behar bada. Esaldi batzuk apur bat gordina tirala, beste batzutan borobiltzeko gogo horregaz eta titular bat lortzeko gogoagaz, beste gauza batzuk esaten dirala. Baina nik eneban kontrako jarrera sutzurik ikusi eta bolan bortitzik ikusi, boxekoak endut, errespetu guztiz esan behar dut bebai, ez jatala iruditzen benetan garrantzitsua izan daitekenik herri akordioak buruan daukaguzanean boxek parte hartzea, boxetorri da tan apurtzeko eta gure nortasunaren kontra egiteko daukasan 3-4 minutuetan, ez da? Baina besten aldetik, bakoitzak berea defendatuz, alderdi ezberdinak aralako, baina nik somatu neban horretarako borondatea, bai. Nola uztartu daitezke ez? Interesain desberdinak Ortuzarrek igandean zioen, ez? Euskal Herria Bilduk proposatzen zituen herri itunak amezkeria zirela, ez dakitea jotaren ustez EH Bilduk ez dituen oinak lurrean? Nik uste batzutak oinak dituela Madrilen, eta beste gauza batzuk lortzeko. Eta Madrilen begun behar da, eta Bruselan, eta mundu osoan, hori bai, baina bertan ere bai. Eta gero ezin daitekena da, neurri bat izan Madrilen akordioak lortzerakoan, eta gero beste bat hemen exigentzia maila, ez da parekoa, ez da urrundik ere ez. Eta nik uste hori da gehien eskatzen dautzaguna, ez da? Ikaragarrizko errestasun eseltzen dira Madrilen akordiotara, edota sarritan, akordiotara baino gehiago uste dut, Madrilgo gobernuak esartzen dautzien amai gainean, berez onartu egiten dauriela, beste akordio batzuk dauki esalako, eta horrek ere betetzeko nahian zilegi, baina hori holan egiten da, eta hemen asko ere gatzagoa izaten da, baina ikusi dugu hezkuntza legea garrantzitsua izan da, eta ez da materia erresa egia esan. Ez da lorre erresa akordioak lortzeko, baina nik uste otor badagoala herri ikuspegi bat, eta herri ikuspegi horretatik norberak
bere zehaztasunak eginez akordio batera heltzeko gogoa. Baina lehenago ere erakutsi benigazko urtean esate baterako, hainbat eta hainbat nabardura eginez, hainbat eta hainbat gauza akordiotik kanpo itxita, baina aurrepuntuetan ez esate baterako gitxienezko adostasun bat egon zan. Eta uste dut, horren ostean, horren inguruko harremana ere ona izan dela Sailburuagaz eta EH Bilduren taldeagaz parlamentuan. Hor bide bat dago, zergaitik esakundu. Diferentziak ezin gaitu betik horren beste urrundu. Eta azkenean, hau matematikatan egiten dan moduan, zer baitzen gaitu, zein da mankomunean daukagun zifra hori, eta horren inguruan adostu. Ezin duguna egin da, danean ados ez gagozalako gauza batzutan aurrera batera ez egin. Hezkuntza legea aipatu duzu, herri itunen adibide gisa daitekena, baina egia da, zirriborroa aurkeztu denetik, eragile sozialek eta alderdi politiko batzuek gogor kritikatu dutela zirriborro hori. Zein erantzun emango zenioke? Zirriborro bat dala. Eta legearen onarpenaren prozeduran zirriborroa aurkeztu egin behar da, eta horretarako dira. Ez horremeste ez da bai da sortzeko, baina bai norberak bere ekarpenak maigainean jarri dagia zen. Zirriborro horretara heltzen da, lehenago alderdi politiko batzuen artean, eta gogoratu nahi dut, Gasteizen ordezkatuta gagozan gizartearen 80% gorako ordezkaritzagaz baegoan oinarritako akordio bat. Eta horretara heltzen da bebai proposamen hori lehenago hainbat eta hainbat aktoregaz hitz egin dalako, ez da? Eta mundu horretan, hezkuntza mundu zabal horretan, oso zabala dan horretan, parte hartzen daben hainbat pertsonakaz. Orain beste modu tarte bat da. Eta ez da, Sailburuak oso ondoa esaldu eban lehen gogunean Jokin Bildarratzek, momentu hau ez da alderdi politikoen momentua. Beti gagoz protagonismo horren bila, ez da egun orain titular bategaitik dana bartan bera jauzi daiela itxi, ez da? Orain da eragile akademikoen eta eskola inguruko eragileen momentua. Hor, asko dagoz, interesak ere sarritan ez dira bat etortzen, sindikatuak eurek ere izaten dabe, ez dut esango jarrera kontra esanekoak, baina ia ez da, eskola publikoan edo ikastolatan dagozanean sindikatu berak alderdi politiko batzuk ere, nik uste dut hor, badaukiela barruan talka bat, ikastolak kontzertatuat iranean, eskola publikoa modelo bakar moduan ala ez, eta abar, lege honek uste dut, gauza asko uztartzeko aukera moten dagoela lortu zen lehenengo akordio horretatik, oinarriko akordio horretatik. Baina, uste dut orain ez dela alderdi politikoen protagonismoa lortzeko garaia. Itzi dagigun eragileek euren ekarpenak egin eta gero jarraitu dagiala prozesuak. Herri itunez ari garela, energiaren gaiari nola heldu ere izango da erronketako bat hemendik aurrera. EAJak zen nolako eredua babesten du? Ituguk bai legebiltzarrean orain norte onartu diran legeetan eta lantzen ari diran lege barrian nik usteot hori badagoala, baina beste inok aurkeztu dugu baino lehenago sailburuak eta sailburuak berak aurkeztu dutzen Espainiako gobernuari ere kontingentzia neurri batzuk hartzeko bidea. Hor bai behar dugula akordio bat eta nik behitu beste adibide bat, hor alderdi batzuk emondabe beste aurrera pausu bat, ez da? Nik ikusten nene bana eta benetan postu nagoana, EH Bilduk egin dabana momentu honetan. Eta egia da, behar bada, helmuga danok daukagula argi, baina bidea da adostu behar duguna. Epe batzuk jarrita dagoz, 2030, 40, ito batzuk lortzeko, eta ikusten ari gara, ez hemen mundu osoan momentu honetan, gatzibiliko izango dela, eta arazoak izango ditugula, epe horretara hartutako konpromisoak beteta heltzea. Bueno, adostu dagigun bidea. Eta bide horretan nik uste dut, badago zalain bat gauza egin gehinkesanak. Eta azkenengo asteetan nik uste dut, EH Bilduk egindako aldaketa horrek, bide bat zabaltzen da bala benetan akordio batera heldu gaitesan. Helmuga argi badaukagu, eta zelako etorkizuna nahi dugun argi badaukagu, bidea adostu behar dugu. 0tik 100 zelan joan adostu behar dugu. Aldaketa aipatu duzu, Starcraft enpresa Norvegiarrak proposatutako 2 proiektu eolikoen gainean ari zara, ez? EH Bilduk mantentzen du ez duela inolako jarrera aldaketarik izan. Bueno, norberak ikusi leike nik nire gorputza argale dolodi, bai, baina aldaketa ikusten badugu eta hemeroteketara edo bideotekatara joatea baino ez dago, ez da artzibutara ikusteko aldaketa emondala, ze antzeko proiektuak ez eskoa izan da belendik. Oraingoan badirudi Norvegiagatik etorri dan proiektu bat izanik eta gainera enpresa
enpresa publiko batek babestuta, horrek erabat aldatzen dabala proiektua. Ez da horren beste, eta gero, nik posarren ikusten dut bai, orain Norvegiako modeloa oroar hain babestua izatea, emeko alderdi batzuen partetik gogoratu dakigun, Norvegiak zer oso garrantzitsua daukala gero olako enpresa bat mantendu ahal izateko, alde batetik, euren orografiari esker, produzitzen daben, edo ekoizten daben energiaren 80% pikua uretatik datorrela, eta hori hemen ez daukagu, baina hortaz aparte, badaukiela fondo soberano ikaragarri garrantzitsu bat, petrolioa eta gasak emoten dautziena. Azkenengo gainera Putinen invasioaren ostean dirutza irabazten ari diranak. Herri nahiko pobrea zan Norvegia, eta 76-79an hasi zanean ekoizpen horregaz aberastu egin zan, eta horreri esker daukie orain fondori eta beste errestasun batzuk euren bizitza publikoan bebai. Niri modelo ona iruditzen jata, baina oso tarartzen badugu. Ikusiko da. Dena den, Madrilera begira ere jarriko gara, zen olako harremanak mantentzen dituzu Madrilgo gobernuarekin? Harremana badago, gainera egunerokoa ez da izango, baina ia, baina egia da gero adostutako gauzetan ez dugula ikusten aurrera pasurik. Ez da guk esaten duguna bakarrik, euren agotan ere entzun ahal izan dugu, uda aurretik edo uda zanean, uztailean, ez da, Pedro Sánchez kongresura joan zanean, eta estatuaren inguruko politika plenoa izan zan egunean. Berak onartu eban, 1,15 ez dala heltzen, euren aldetik sinatuta bete barik dagoan hori, ez da. Beraz, euren esku dago, ardura orain ez da horren beste hau apurtzear dagoan, eta beraz, Pedro Sánchezen gobernua jausteko arriskuan egon daiteken ala ez, eurek ikusi behar dabe, adostutakoa, eta eurek hitzemon dagoen hori, noiz betetzeko asmoa daukien, ez dago atzakirik. Lehenko bide izan zen, eta hori danok ulertu genke, guztion agendak izan dagoelako eraldaketa bat, baina orain hartu dabe, garai baten pepek esaten ebana, eta lehenago eurek aurreko gobernutan egon ziranean, ez da, arazo tekniko larriak dago zala. Badakigu, beti danik izan dira, mai gainean, baina ezin dira atzak izan. Orain arte transferitu diran beste hainbat materiatan ere hori entzunda izan dugu, eta benetako erantzukizun politikoz eta bultzakada politikoa izan danean, batean desagertu egin dira. Bueno, eurek jarri eben, eta ez guk, eurek jarri eben egutegia. Onartu dugu egutegi horrek izan dituen atzerapen batzuk nahi eta nahi eskoak izan dirala. Baina orain ja ez, eta batez be bildur bat egaz. Ez da denborazko galditzen legealdi hau amaitu daiten, aurreatzen ez badira hauteskundeak eta ez dugu hori somatzen, ez da? Baina epe horretan denbora izango ete dau Espainiako gobernuak hitzemondako guztia betetzeko. Lehenengo neurri ona uste ondala, gure azkenengo azarre edo deionen ostean, eurek deitu da bela, eta badago zala Eusko Jaurlaritzagaz, eta Olatz Garamendi sailburuagaz barriro harremanetan, ez da? Bera eta ministra. Bueno, barriro begokitzeko aukera badaukagu, aiztu dakigu zan aurreko izkanbilak, eta egin dakigun aurrera oso garrantzitsua dalako 40 urteren buruan, ez dalako nahikoa esatea estatutua betetzearen aldezago zala, bete egin behar da. Baina, non dago korapiloa zuen ustez, kompromiso falta da, ala judizialki ere oztoporik dago? Ez, nik uste momentu honetan horrek teknikoak esaten dirala, mai teknikoak egoten dira transferentzietan lanean, eta zer gertatzen da, Espainiak bialtzen dauzen teknikoak olako batzarretara oindala 40 urte dira, batzu jubilatuko ziren oinen ezkero, baina jente bera da, eta eurentzat transferentzia bakoitza, Espainiar estatuak daukan soberantasun hori eta indar hori galtzea da nolabait. Eta beti gago sortira bika, eta bardin da zein dan gaia, ze batzutan gaien inguruan bakarrik ibili gara, ez da, gai batzuk behar bada, gure nortasuna eta gure identidade hori gehiago markatzeko aukera moten dauzkulako estatu bako nazio, baina estatu egitura daukagun ja nazio moduan, ez da, estatu barruan. Bueno, badakit eurentzat ez dala erreza, baina estatutuan dago, legea betetzea besterik, ez da, eurekain lege bete araztea izaten damena beti gomutan, ez da. Santzazekin harremanak beraz aurrera jarraitzen du, Gernikako estatutu hori betetze aldera, Feijórekin ere, bilduko zarete, eskua luzatu dizu, ezertan? Bueno, bai deitu da, baina kuriosoa izan da, zeuda osoa pasau dugu horren gainean, ez da, Ermuara etorri zanean Feijó aukeratu barri egoan
dela, Andoni Ortuzarregaz topo egin eban, egia da, eta gelditu ziran, Feijok esan dutzen, bueno, deituko dautzut eta egon beharko dugu, bueno, normala den moduan, alderdi guztiekaz egoten gara, boxegaz ez, baina alderdi guztiekaz egoten gara, eta bera heldu barriegoan gitzienezko kortesia da, ezta? Baina gero, espekulazioak egon dira, eta, bueno, xurrumurru asko uda osoan zehar, eta ez da, ez deirik egon, ez ezer. Guk ez gonkan presa berezirik, baina euren ardura esan hori deitu dabe eta hona etortzeko ez dakiz egunetan daukan asmoa eta horrego gelditu dira agendak begiratzeko. Nik uste dut espekulazio hori sortu dala bebai, ikusiaz gu nahiko asarre agertu garala behin baino gehiagotan Espainiako oraingo gobernu honegaz eta emoten eban beste gobernu baten bila genbiltzala. Hori lehenengo espainolen eskutan dago. Baina, gero ikusten dugu batzuk egon edo besteak egon sarritan ez dagoela ezberdintasuna handirik. Orain, gauza ez da izaten gero zenbakiak bakarrik, momentu honetan PPek ziurrenik box beharko leuke gobernu hori osatzeko, eta orain ikusten, eta horretan, badaki argi sekula eskarala sartuko, ez? Baina, bestalde batetik nik uste dut momentu honetan PPek barriro bere perfil ideologiko hori erakutsi beharko dauela, benetan aldaketa bategaz datorren ala ez Feijóo, edota Kasadok bere momentuan, hain markatuta itzi eban kutsu ideologiko hori mantentzen dagoen ala ez. Ez dakigun noiz dan aiusistagoa edo noiz dan Feijóo edo lehendik guk geunkan Feijóoren irudiaren edo iduriari fidelagoa noiz dan, ez da? Nik uste dut hori lehenengo argitu beharko dugula aurrean zean ere, baina badinot, nik uste dut alderdi politiko guztiek zeuki behar dugula harremana. Esentzez Feijóo ez hori zioen Ortuzarregi igandean ere? Haro, ez hemen gauzea da, nora arduratzen da gureaz, eta gu Madrilen ez gara ez Feijóoren, ez Sánchezen ordezkari, gu gara hemen gure alderdiari boto emoten dautzien herritarren ordezkari, eta behinan zagozanean bardindan hori boto emon dautzen, hemeko gizartearen ordezkari alan behar danean. Bientzat da Espainiako alderdi politiko nagusi bientzat oso erreza da beti gu manejatzea olako edo gu sartzea olako jokoetan, ez da? Guk betik esaten dugu, guretzat honena izaten dela, Espainian ez daitela gehiengo osorik egon, holan betik behar izango gaituel, eta da, nor gehiago behar izango da ben, ze azkenengotan ikusi dugu alderdi bat, baino gehiago izaten dela beharrezko, bai investidurarako, eta bai gero, legealdian luzea egiten da, segitzen hemen izaten da investidura, egun ben hori gainditu dozunean gero, astero lortu behar dozuz akordioak. Sánchezek hori gitzi zaintzen deu. Badirudi bere burua beti dagoela beste gauza batzutan, eta badaki gero martitzen arratzalde edo gaztenetan azten danean deiak egiten boto bila eguen edo barikuko botazioetan edo egueneko botazioetan zerak dekretuak ataratzeko lortuko dauzala azkenean beti jartzen gaituelako amildegi horretan, ez da? Baiezkoa espada, behitu nor da torren. Bueno, 8aren kontua be alan amaitu zen. Sánchezek ere aspaldian azken hilabeteotan beste neurri batzuk hartzen ari da, batez ere ekonomiari aurre egiteko fiskalitatearekin lotutakoak, esaterako Euskal eskumenak kolokan egon daitezke neurri horiekin? Aurra aukera guan, koloka hori benetan emoteko. Baina egia da eta onartu behar dugu beste batzutan asarre agertzen garenean asarre gagoz, baina honetan hasieratik eurek prest egon dirala hitz egiteko, eta badirudi komisio mistoan horretaz hitz egingo dala, eta adosteteko bide bat egongo dala, kontzertua errespetatuz egingo dala, banaketa hori azkenean, naiz eta eurek jaso dirua, gero ikusi behar dugu, zerga bada edo espada zerga eta beste modelo baten sartzen bada, zelan lortzen dugun gero diru hori ona etortzea, modeloa apurtu barik, eta nik uste dut horretan bai, onartu behar dugu, azaldu dabela benetako disposizioa, bai. Estatus politikoa berriaz, ez da hitz egin aurten politika orokorreko eztabaidan, behintzat lehendakariaren eskutik, agian galderak erantzunez bai, zeharka bai, baina ez da izan zutabetako bat, alboratu da ideia hori? Ez, nik uste dut ez behintzat, ardura hori daukagun alderdien partetik, ez dut uste EH Bilduk bere agendatik endu dauenik, eta guk bez, baina egia da behar bada urtengo plenoa berezia izan dela, momentu ekonomikoa be oso berezia dalako. Ez dakit guztiz ikusi dugun ondino, zen neurritan izango dan ezbardin, zen neurritan izango dan gogorra, baina uste dut ardura horregoala fokalizatuta. Ikusi dut bebai, beste alderdi batzuk, estatutuaren betetze horren gainean ardura, benetako ardura eukiela,
eta uste otor badagoan beste adostasun bat. Joan gaitezen herri akordioak lortzen alderdien arteko harreman hori be lantzen, eta ikusi dakigun noiz gagozan momentu egoki baten barriro be, lehendik horren beste lan egindan ponentzia horretan dagoan lana barriro atara eta prozesua jarraitzeko. Eta nik uste hori inok ez dagoela bere agendatik kendu. Gu behintzat ez. Lehentasun kontu bat izan da. Bai, nik uste bai, ez bai. Bai, kasualidadea izan dela, plenoa iraian izaten da, eta horregaitik, baina bestela ez. Pandemiaren osteko lehenengo plenoa da, eta nik uste neurri ekonomikoak pisu garrantzitsu hartu da horrela. Baina arrazoia ziurrenik gizartean bertan dago, kalera urtetzen badugu, edo lagunek azbagagoz, edo familitartekoak azbagagoz, danok ikusten dugu, ez? Zein eta non dagoan ardura. Horrek ez dago esan nahi, batzutan sozialistak eta PPkoak esaten da horien moduan, orain garrantzitsuena hori dagoa, eta inor ez dago bestean pentsatzen. Gu abertzaleak gara, bietan pentsatzeko aukera dago, eta gainera ardura auki behar dugu. Sozialistak aipatu dituzuela, eneko handozak adierazi du horren ostean, ez? Beraiek pesek beti defendatzen dutela estatutua eta autogobernua, eta ez aldizka eaiotak egiten duen bezala. Zer erantzun zenioke? Aldizka ez dakiz erdoan, Guadiana Espainian dago egia da, baina aldizka gau politikan noiz ez dau Eusko Alderdi Jeltzaleak estatutua defendatu. Sorreratik eta horren ostean, usteot, Madrilen egon garan legealdi guztietan gure botoak, batzutan 8, beste batzutan 10, orain 6, beti egon dirala Gernikako estatutua betetzearen alde. Hau da, gure botoak jarri duguz, lege bat, espainolak betetzen ezeben lege bat, bete daien noiz egon da utzune hori Eusko Alderdi Jeltzalearen defentsan. Nik ez dut esango eurek zer egin da horien, baina noiz ikusi dau utzune hori Euskal Alderdi Jeltzalearen defentsan. Ez dugu egin, estatusaren alde lanean, estatus barriaren eta estatuto barri baten alde lanean, ponentzietan aritu garenean, bez? Gauza batek, ez teko zer ikusi besteagaz, edo behintzat ez dau beste askuriente egiten. Ez da, urrundik ere, beraz, berak esan dagialen, nik ez dut ezagutzen. Arlo ekonomikoak pisua hartu duela, hori ze aipatu berri duzu izan ere, ekaitza omen dator, lehendakariaren hitzetan, zure ustez nola heldu gara puntu honetara? Nik uste honegaz gertatu dela pandemiagaz moduan heldu gara gu, eten gure egoera, eta ez dauzko emoten erantzunik egin behar danaren inguruan. Behar bada horretan ere gu eskara oasi bat, baina bai gara herri txiki bat, eta daukagun egoera ekonomikoa eta gure instituzioak daukien gaitasunagaz eta gaitasun finanzieroak ere beste modu baten aurre ikusteko aukera emoten dauzku, ezta? Horrek ez da inor lasaitzen, baina uste dut badaukagula, behar bada 2008an eta 2013an ez geunkan egoera ekonomikoa ere. Baina heldu gara mundu oso heldu dalako, inflazioa ez da Euskadin gertatzen den gauza bakarra, eta beste herri batzutan oso larria. Nik hori uste dut garrantzitsuena dela ikustea egoera hau da, urrengo hilabeteak zelakoak izango dira, batez be negu partekoak, eta larrien ibiliko dan gizartearen parte hori zelan lagundu ikusita gainera, instituzioak eurek ere, eta datorren astean daukagu kontseilua, ez da, finantza kontseilua, diru gehiago jasoko da bela, inoz baina diru gehiago, baina konstiente dira bebai, diru hori datorrela azkenean, danoko gabiltzalako eguneroko gauzetan, askoz ere gehiago gastatzen, gero gure soldatak horren beste igon ez tiranean, hor neurri bat aurkitu beharko dugu, eta renta paktu baten inguruan mintzatu zan lehendakarian lehengo egunean parlamentuan. Eta ikusi beharko dugu bebai, zelan laguntzen dabean, deflaktazioa izan dugu, beste bat izango dugu urtarrietik aurrera parkatu, ikusi beharko dugu olako neurriak gehi beste batzukaz, eta hor aldundiak eta jaurlaritzan lanean ari dira, orduan ikuste dut hortik zauzre urtengo dala urrengo gunetan, guzti hori ikusita, larrien ibiliko dan jente hori, zelan laguntzen dugun, batxe luze hau pasatzen, ez da? Eta ikuste dut horretan egin behar dugula orain lan. Udal eta foru hauteskundeak ere gertu dira, eta pixkanaka, goaz jakiten ez, hautagaien izenak, Elisabet Etxanobe izango da Bizkaiko aldun nagusi izateko eaiotaren hautagaia, zergaitik bera?
Izango da, Bizkai Buru Batzarrak egin dautzo proposamen hori alderdikidei. Badago orain aukera, 3 buru batzarrek bakarrik proposatu behar dabe beste izen bat, eta eukiko gonke gehiago, 23 gara guztira Bizkaien. Guk perfil bat gaunkan, da behin jakinda edo eta behin baieztuta, Unai Rementeriak zebala jarraitu nahi, oso lasaia izan da gaina elkarrizketa luze hori hilabeteetan, beragaz, eta da orain gelditzen den urteko lan hau. Eta profil hori egin gendunean, iaia zuzenean urtetzen jakun Elisabete Etxanoberen izena. Badeko eskarmentu handia eta esperientzia luzea eta ona gainera lan honetan, esaldun nagusi izaten, baina bai administrazioan oso ondo ezagutzen dau elkargoa, baina oso ondo ezagutzen dau Bizkaia, eta oso ondo ezagutzen dau herririk herri daukaguzan lehentasunak, beharrak, eta nik uste dut martxan dagozan proiektuak ere bai, ez da, behar horrei aurre egiteko. Beraz, ez da zerotik hasten, eta daukan prestakuntza ikusita, daukasan gogoak ikusita, eta alderdikidea da, eta nik uste dut, relazio hori ona izango dela, bai alderdiagaz eta bai gizarteagaz, horregatik gure bazkidei bere izena proposatu dautzeu. EAJaren hautagaitzak ezagutzen goazen, egin berean ari gara ezagutzen beste alderdi politikoenak ere, sorpresarik hartu alduzu? Behar badak Gipuzkoan, bai, neban uste Bilduk barriro lehengo hautagaiak iaia jubilatuta ikusten genduzanak barriro atarako ebasala, ez? Eta gero, Maialen Iriarteren kasua be, apurarraro egin jata, legebiltzarrean paperona betetzen ari dalako, beraz talako Gipuzkoan bizi, ez dakit, baina, alan da guzti. Eta gero Bizkaikoakaz, asko ez, egia zan, Teresa La Espada lehen be hautagai izan zen, Bilboku udaletzean jente barria doa, baina ezagunak zirala, ez horren beste Bilduko ordezkaria, baina bai sozialista, eta momentuz uste dut, alkar ezagutzen dugun jentea garala, eta horrek lagunduko dagoela bebai kanpaina, lasaia izan deitela, eta batez be garbia, eta danok eukidogingun beta benetan, konfrontatzeko, baina tonu honean, eta nik uste horrek bide bat zabalduko dagoela gero hurrengo legealdian, Eusko Alderdi Jeltzaleko diputatu nagusia izango dagoen Bizkaia honetan behintzat, politikan eta batzar nagusietan lan hona egindakigun beste alderdi batzuk ez batera. Baitxaso Antutxa Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkai Buru Batzarreko presidentea, mila esker gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Zeu egon bidapena gaitik. Hurrengo arte. Klasiko batera jo beharko dut, eta Riff taldea aukeratu